Ea nahi dudan, jakina. Eta argiaren fakturan aurreztea. Eta gasarenean. Ona da planetarentzat. Eta orain diru laguntzak dituzte. Inbertitu efizientzian. Egin zure etxe bizitza efizienteagoa eta jasangarriagoa. Eta aurrezten lagun diezazula. birgaitzeeraginkorra.laboralkutxa.eus. Kaixo eta ongi etorriak bertze egun batez Unat magazinera, gaur otsailaren 7. eguna dugu asteartea eta gaurkoan elkarrizketa interesgarri bat izanen dugu. Julia Xerxnebarekin egonen gara, bera ikuspegi Euskadiko immigrazioaren behatokiaren zuzendaria den berarekin egonen gara, izan ere ijito komunitatearekiko jarrera eta pertzepzioen inguruko txosten soziologiko bat kaleratu dute duela egun gutxi, eta berarekin solastuko gara hain zuzen ere, honetaz, nire susmoa da, pentsatzen dut zuetako handitzena, ere bai, ijito herriarekiko edo ijito pertsonekiko dugula bereziki arrazakeria handia. Julia kontatuko digu, hain zuzen ere, zein diren pertzepzioak, eta zein izaten aldiren kausak eta konponbideak. Horretaz aparte, baita ere, legebiltzarkidekin ibil gara parlamentuan maineruko auziaz haien iritzia eskatuz. Guzti hori baino lehen, has gaitezen betiko edukiekin. Efemerideekin hasiko gara. 1938ko otsailaren 7 zen, Monopoly izeneko mahai jokoa asmatu zuten. 1940an Walt Disneyren Pinotxo filma estreinatu zen. 1962an Estatu Batuakek Kubaren aurkako blokeo ekonomikoa hasi zuen. Ta 1982an Maastrichteko ituna izenpetu zuten Europar Batasunaren sorrera ahalbidetu zuena. Ikus ditzagun gaurko lerroburu nagusiak. LAB Comisiones Obreras la UGT eta Steilas erakunde sindikalek zerbitzu publiko universal eta kalitatezkoak defendatzeko deitu dute otsailaren 15erako greba eguna, osasun bideko langileak deitutako paro egunarekin bat eginez. Arantza hotela ekolabelen zigilua lortu duen Nafarroko eta estatu osoko lehen hotela da. Nafarroko gobernuak ideien lehiaketa deitu du segurtasuna eta larrialdia koordinatzeko zentro izango dena diseinatzeko. 22 upategik eta 7 patxaran destilategi parte hartuko dute Barcelonan Wine Week nazioarteko azokan. Sustraia programa gure herriak barrutik ezagutzeko aukera gisa. Izurri beltza mikroespazio formatuan itzuliko da Nafarrora. 150 kolektibo baino gehiagok era egonkorrean erabili zituzten Iruñako zentro komunitarioak iaz. Iruñako udalak La Pamplonesa udal musika bandaren kontratua eguneratu du 100ko igoerarekin aurten. Otsailak 9an arratsaldeko 8:30 Hemingway antzeslana eskainiko da Gaiarre antzokian. 2023an 100 urte beteko dira idazle Iruñera lehen aldiz bisita egin zuela. Eta orain, aste honetako agenda kulturala. Gaur asteartea jolasak eta solasak gurasoendako tailerra Zizur Nagusiko kulturretxean. 2 eta 4 urte bitarteko aurren gurasoei zuzendutako tailerra da, baina aurrek ere parte har dezakete. Dindaiaren eskutik izanen da, atxaldeko 8:00. Eta Bentura Ruizen eskutik ipuin ordua eta gehiago ere ipuin kontakizuna. Mendillorriko Zibiboxean atxaldeko 8:00 eta 4:00. Asteazkenean, Magiaren etxea filma eskainiko dute atxaldeko 8:00 Patxi Larrañizar eskolan aurrentzako zinema eskaintzaren barne. Baita ere, Hiru Miru liburuaren aurkezpena Josu Jimenez eta Maite Ramosen eskutik.
Nafarroako aurliburutegian atxaldeko 6etan izanen da. Eta odolekoak Anintxe Mendizabalen liburuaz arituko dira irakurle taldean. Emakumeek sortutako euskal literaturaz arituko dira Silvia Fernandez Bigera emakumeen dokumentazio gunea liburutegian, 6etan. Eta azken dantza maisua dokumentalaren proiekzioa eta solasaldia egileekin, Zaldiko Maldiko elkartean atxaldeko 8etan. Mikel Alvarez Bira produkzioak eta Izaskun Salazar eta Mikel Sarriegi Haurtzaka dantzak taldekoak bertan egonen dira. Hortzegunean, Bertso Aroaren 32. edizioari hasiera emateko bertso jaialdia atxaldeko 7etan Nafarroako Antzerki Eskolan. Gai jartzailea Ainhoa Larretxea izanen da eta bertsolariak Anela Baka, Beñat Gaztelumendi, Etxaun Lekue, Julio Soto, Miren Artetxe eta Saio Alkaiza. Sarrerak 5 euro Nafarroako Antzerki Eskolaren webgunean salgai. Eta hortziralean, ipuin kontalaria Bentura Ruizen eskutik Artikako liburutegi publikoan atxaldeko 6etan. Baita ere, maitasuna baino handiagoa den sentimendu bakarra dago, antzezlana eskainiko dute Laban itzali telefonoak antzerki zikloan. Nerea Lizarralde oholtzara igoko da atxaldeko 7etan erantzun horixe ematera. Adriana Almedoren eskutik Txiki antzezlana Orkoiengo Gizarte Etxean atxaldeko 7etan. Eta dantzaren bilakaera Baxe Nafarroan, hitzaldia Antxon Luku eta Jojo Bidarten eskutik. Arratsaldeko 7:30 Hortzadaz elkartearen egoitzan. Larunbatean Jolas Tzibar margoketa tailerra atxaldeko 4:30 noaingo Lorenean edo Gizarte Zentroan. Zibibox Kondestablean aurrentzako tailerra tukan mugikorra. Kartoiezko tukan bat eginen dute, mugitu ere egiten dena, 8:30 hasiko da. Malaspulgas antzerki konpainiaren eskutik, ilargiaren atzean, familiako kide guztientzako antzezlana. 6:30 Atarrabiako kulturretxean, Hiruherrik antolatua. Baita ere, Pinotxo, Eldariñozko istorioa. Kanti Bagandi konpainia italiar holandarrak, Carlo Collodiren ipuin gordina eta komikoa berreskuratzen du, eta arriskuz beteriko gizarte batean agertzen den izaki ezberdin baten istorioa kontatzen. 6:30 Baluarten. Eta gutun magiko bat magia saioa Sanduzelaiko Zibiboxean arratsaldeko 6:30 Itzal Magoaren eskutik. Eta igandean, Printzesa Ezkongaia aurrentzako filma eskainiko dute Sarrigurengo Oihanburu aretoan, atxaldeko 8:30. Igandeak Mantapean film zikloaren barnean Arantza Santestebanen film kutxuna ikusteko aukera izanen da. Le Marche des Femmes Aendai, 6:00 Laban. Aurkitu gabeko altxorra antzezlana Zirika Zirukusen eskutik, Burlatako kulturetxean, atxaldeko 6:00. Zikoinak aurrentzako filma eskainiko dute Artikako kulturetxean atxaldeko 6:00. Eta Odei Magoaren eskutik Sentsazioak magia saioa, Mutiloako kulturretxean 6:00. Egin diezaiogun orain gaurkotasunari errepasoa egunkarien azalak begiratuz. Gaurkoan egunkarietan 3 berri izan dira nagusi. Turkiako lurrikara, otsailaren 15 Nafarroan administrazia grebara joanen dela, eta baita ere gobernua, Podemos eta PSOEren gobernuak, tramitatzen ari den baietz da baietz legearen erreforma. Diario de Notiziasen kasuan, 29.000 langile publiko deitu dituzte grebara Nafarroan hilaren 15. Labek, Komisiones Obrerasek, ELAK, UGTek eta Esteilasek lanuztera deitu dute administrazioaren arlo guztietan. Kalitatezko zerbitzuak eroste boterea berreskuratzea eta baldintzak hobetzea aldarrikatzen dute. Argazkian adingabe bat erreskatatzen dute Jandarisen Sirian, eta izenburuan lurrikara kate batek Turkia eta Siria sarraskitzen ditu. 7,7 magnitudeko lurrikara batek eta 150 erreplikak eraikinak eraitsi zituzten eta 3.600 hildako baino gehiago utzi zituzten. Berri gehiagotan, PSOEk baietz bakarrik da baietz legearen erreforma erregistratu du.
Baita ere, Nafarroako audientziak ez dio zigorra murriztu La Manada taldeko kide bati, sindikatuek lan eta antolaketa hobekuntzak eskatu dizkiote Osasunari, Ribaforadako istripuan hildako gidariak ez zuen gidabaimenik, eta azkeneko berrian, Oskar Añorbe CGT-ren zerrenda burua Nafarroko Volkswagenen bere hitzak. Funtsezkoa da lanaldia astean 30 ordura murriztea. Eta Diario de Navarran, argazkian Adrin herriko bizilagunak Siriako Alepo eskualdean zauritutako emakume bat erreskatatzen dute eraikin baten hondakinetatik. Izenburuan, milaka biktima Siriako eta Turkiako lurrikaran. 7,8 graduko intentsitateko dardara batek eta 7,8 graduko erreplikak gutxienez 3.600 hildako eta 16.000 zauritu utzi dituzte. Bertze lerroburu handi batean, PSOEk ez du Podemos aintzat hartzen, bakarrik baietz da baietz legea aldatzen du eta gobernua muturrera eramaten du. Nafarroko auzitegiak errefuxiatu egin du Manadako kide bati zigorra jeistea. Eta bertze berri batean, greba berria foru gobernuarentzat otsailaren 15ean funtzionarioak denak kalera. Gobernuaren eta medikuen arteko negoziazioak gainerako sindikatuak auspotu ditu. Gara egunkarian, Nafarroko sindikatuek grebara deitu dute administrazioa. Labek, Komisiones Obrerasek, ELAK, UGTek eta Steilasek lan uztea deitu dute Nafarroko gobernuaren menpeko administrazio osoan hilaren 15erako. Zerbitzuen eta enplegu publikoaren duintasuna eskatzeko. Argazkian berriz, Turkiako lurrikararen ondorioz eraitsitako eraikinen hondarrak. Izenburuan lurrikara indartsu batek astindu du Turkia. Lerroburu gehiagotan, PSOEk bakarrik aurkezten du bakarrik da baietz legearen erreforma, gure eskuk hitzak baino ekintza gehiago eskatu dizkio parlamentuari, eta Frantzian tentsioa areagotu eginda pentsioei buruzko eztabaidaren atarian. Berri egunkarian, argazkian Turkiako lurrikara eraikin altu batzuk eta hondakinak izenburuan, gutxienez 3.600 lagun hildira ekialde hurbileko, 2 lurrikaratan Kurdistanen izan dute epizentroa astinduek eta Turkian eta Sirian ere biktima ugari eta kalte larriak eragin dituzte. Gatazka eremu eta errefuxiatuen aterpe dira kaltetutako eskualde eta hiri asko. Etorkizun politikoaren inguruko eztabaida heltzeko eskatu dio Eusko Legebiltzarrari gure eskuk, bertze berri batean, eta baita ere EPPKak eta Foro Soziala azkeneko aldiz elkartu dira, Zaballako espetxean. Azkenik, sindikatuek grebara deitu dituzte langile publikoak Nafarroan hilaren 15erako. Eta akitzeko Euskal Herria Irratia, arlo publikoan greba historikoa dei egin dute sindikatuek. Otsailaren 15ean grebara dei egin dute Nafarroako sektore publikoko sindikatuek. Ospitaleak, ikastetxeak, administrazioa denak geldituko dira. Gobernuak grebara bultzatu gaitu, azaldu du Euskal Herria Irratian LAB sindikatuko Isabel Artietak. Sektore publikoak geroz eta egoera okerragoan daude eta exekutiboak ez du ezer egiten langileen lanbaldintzak hobetzeko. Baita ere, aurrekontu murrizketen ondorioz egoera kritikoa bizi duela salatu du Gazteriaren Kontseiluak, eta azkenik, Miguel Lindurain Fundazioak bere lana ikusaraziko du 25. urteurrenean. Gaurko eta biharko eguraldia. Gaur giro oso hotzarekin hasi dugu asteartea, izotzarekin barnealdeko leku gehienetan. Goizean hodeiak ugarituz joan dira eta goizetik aitzinera, baina bereziki arratsaldean prezipitazio txikia eginen du han-hemenka. Nafarroan izan ezik gainerako tokietan gauerako atertzera eginen du. Elurkota 600-800 metro inguruan egonen da eta egunaren amaieran 800.000 metrora igoko da. Ipar edota ipar-ekialdeko haizea ibiliko da. Arratsaldean ekialdeko haizea indartu eginen da barnealdean batez ere Ebro ibarrean. Temperatura maksimoak apur bat jaitsiko dira. Eta asteazkenean giro argiena ipar partean izanen da. Bertan zerua hodei gutxirekin agertuko da. Hegoaldean ordea hodeiak ugariak izanen dira. Lehen orduetan Nafarroa hegoaldean zaparradaren bat edo bertze bota dezake oraindik, baina atertzera eginen du. Arratsaldean prezipitazio apur bat egin dezake Pirinioetan. Elurkota 700 metroren bueltan izanen da.
Ekialdeko haizea ibiliko da, Ebro ibarrean zakar ibiliko da, batez ere goizean, eta temperaturak gora eginen du, baina oraindik ere izotza botako du barnealdean. Como esos jurrus amando Euskadi pero odiando a los gitanos. Ez dakit Juliak ezagutuko duen esaldi hori, aski ezaguna egin dena, txilmafiarena, txilmafia eta benjarterena. Bueno, nik uste dut esaldi potentea dela eta ukitu gaituela denoi zertxo baitere, zeren seinalatzen ditu, segurazki ere gure kontraesan handietako batzuk, zeren nire sentsazioa da gaur argituko digute hori gehiago, badugula bereziki arrazakeria handia hemen, hijito komunitatearekiko, bertzekiko, baino handiagoa, erabat naturalizatua gainera, eta sektore handitzetan ez bakarrik klasikoetan ematen dena, baizik eta gure hurbileko ere eremuetan ikuste dut handitzetan erreproduzitzen diren jarre. Edo zein kasutan, zehazki ikuspegiko, hau da, immigrazioaren euskal behatokiak egin du azterketa bat, neurtu 2022 zienikoa, hijitoekiko pertzepzioak eta jarrerak. Hain zuzen ere bertan aztertu dituzte halako jarrerak eta ikuspegiko zuzendaria soziologa den Julia Xerxnebarekin egonen gara gaur atxaldean, honetaz solasean. Arratsaldean. Esker gurean egotegatik, Julia. Hasiko naiz txostenaren ondorio nagusietaz galdetzen, ea gaizaren laburbiltzeko, pentsatzen dut, handitz dagoela bertan, baina, ea zaren gai errateko, zein dire ondorio nagusiak txosten horretan? Ondorio nagusiena da, azkenean euskal gizartea nahiko erekita dago, azkenean orokorrean aniztasunarekiko, baina gero ikusten ditugula, gero arazo txiki batzuk, azkenean komunitate batzuekin, konkretu batzuekin. Eta kasu honetan, ateratzen da, batez ere, ejitoen herria, kasu honetan pertsona ejitoak, gehiago diskriminazioa nabaritzen dutela, eta azkenean esperientziak nahiko negatiboak ikusten ditugula azkenean, eta estereotipo asko ikusten ditugu, kasu honetan. Orduan, badaude datu deigarriak, baina orokorrean konklusioa izango litzateke hori, ez da, orokorrean euskal gizarteak onartzen du aniztasuna, baina kasu honetan sartzen dira hori LGTBI kolektiboa, etorkinak, baina gero galdetzen badugu zuzenean, ze kolektibo eta aparte galdetzen badugu, kasu honetan ikusten ditugu diferentziak, eta kasu honetan hijitoak geratzen dira pizka bat txarrago, ez da, percepzioetan. Nola baitere, onartzen du garrantzen nuen bezala aniztasuna, erekiak garela ematen du, baino, errango zenuke, hijitoekin ez hain bertze. Hijitoekin ez berdina gara bertze komunitate batzuekin alderatuta. Hori da, eta gainera oso erlazio gutxi ikusten dugu, beste alde batetik ere, ez da, kasu honetan, 10-tik 7 ez du ezagutzen, ez dauka lagun gisa edo ezagun gisa pertsona ejito bat, orduan, hor ere, nahiko eigarria da, azkenean oso jende gutxi dauka kontaktua azkenean herri honekin, orduan, hor ere bada indikadore txar bat, zentzu honetan. Aipatu duzola, datu aski interesgarri bat, ezakit bertze bat azpimarratzen alduzun, badakit datu handana bat dituzuela, nabarmentzekotain, zein aipatuko zenuke txosten honetatik? Aipatuko nuke azkenean predisposizio oso txarra duela euskal gizarteak adibidez konpartitzeko espazioak, adibidez konbibentziaren kasuan, galdetzen dugunean adibidez etxebizitza bat badago, kasu honetan, aukerarik badago alokatzeko, esango zeinok ejito bati, eta kasu honetan ezeskoa izan da nahiko altua, kasu honetan 10-tik 4 esan du ez zaiola azkenean alokatuko. Orduan, kasu honetan, da nahiko deigarria, azkenean jendeak ez du nahi konpartitu espazioak konbibentziarako, eta ez du bizi izan nahi, kasu honetan, eta galdetzen badugu, adibidez,
bloke berdinan bizi izateko prest dauden ala ez, eta kasu honetan, erdia baino pizka gehiago esaten duela ezetz. Orduan hori niretzat da oso digarria, da oso erlazio estua eta jendea saiatzen da, nolabait saiesten, ezta, konbibentzia hori. Orduan hori bada indikadore oso garrantzitsua. Zuzenean galdetuko dizut, Julia, Euskal Herriko jendartea edo zehazkiago EAEko erkidegoko jendartea arrazista da? Orokorrean ez da arrazista, beste alde batetik ere egiten dugu urtero beste barometro bat, immigrazioarekiko pertzepzioak neurtzeko, eta kasu honetan, batez ere azken urte hauetan ikusten dugu evoluzio nahiko baikorra, ezta? Gero eta tolerantzia indizea gero eta altuagoa ikusten dugu, bale? Orduan, orokorrean nik uste dut ez dela arrazista, baina zer dago? Ez ezagutza handia dago eta estereotipo asko. Orduan, horrek bai oztopatzen du nolabait konbibentzia eta pertzepzio konfidantza maila ere jeisten du. Baina rasista den ala ez, kasu honetan ere neurtu azterketan ikusi genuen, beste alde batetik ere euskal gizartea kontziente dagoela azkenean egituek jasaten dutela diskriminazio handia, eta batez ere lan eremuan, hezkuntza eremuan, eta bar, bale? Orduan, jendeak badaki, arazo hori existitzen dela, baina gero estereotipoak eta zurrumurruak hor daudela, horregaitik arrazista den ala ez nuke esango arrazista denik, baina badaude arazo batzuk eta batez ere eremu zehatz batzuetan, adibidez konbibentzian, hezkuntzan ere badaude batzuk, eta, baina gero beste eremu batzuetan adibidez ez dago arazorik, Honek pixket harritzen dat, Julia, zeren nolabait ere ultraeskuinaren diskurtsoek eta migratzaile kontrakoek indarra hartzen ari dutela dirudi edo pertzepzio hori daukagu, baina gero aldiz, zuk erraten duzu, tolerantzia maila gora egiten duela, ez? Pixkat, harritu nagoen kontua da hori. Baina kasu honetan kontuan izan behar dugu ze kontekstutan eman den, ze justo azken barometroa, pasaren urteko barometroa egin zen martxoan, eta justo Ukrainiako krisiarekin egin zen lana, eta horregaitik azkenean elkartasun maila oso handia zen, eta horrek badauka eragina emaitzetan. Eta gero aurreko datuetan pandemia zegoen. Orduan, pandemia aldian ere jendea, kasu honetan, fokoa ez du jartzen immigrazioan, baizik eta beste arazoetan. Horregaitik, galtzen du nolabait bere garrantzia, ez da, immigrazioak. Baina orokorrean, immigrazioarekin behintzat ikusten dugu evoluzio nahiko baikorra, ze azkenean estereotipo asko galtzen dutela haien pisua, jendeak ez du sinesten gauza batzuk, egia da, behintzat diskurtso publikoa, gero eta gehiago agertzen da xenofobia, espazio publikoetan, baina horrek badiru ez duela hainbeste eraginik orokorrean gure pertzepzioan, ze azkenean badago jende ambivalente asko, eta gero jende tolerante asko. Eta gero, ez toleranteak dira azkenean parte bat, talde bat, eta haien artean, agian areagotzen dira estereotipoak edo zurrumurruak, baina gero, toleranteak diren pertsonak azkenean haiek ez dute aldatzen haien iritzia immigrazioari buruz, hori entzun da, hori gerta daiteke adibidez ambivalenteekin. Ze haien postura ambivalentea bada, ez dakite, espazio batzuetan inporta zaie eta beste batzuetan ez. Orduan, kasu honetan, postura oso finkoa ez badaukate, kasu honetan bada posible eragin negatiboa izatea, Baina, kasu honetan, beste faktore batzuk ere, azkenean pisu gehiago daukate. Kasu honetan, Ukrainako inbasioa, edo pandemia, edo, justu krisi ekonomikoarekin kontrakoa gertatu zen, jeitsi zen asko tolerantzia indizea. Zergatik, azkenean lehiakortasun gehiago sortu zelako, eta elkartasun gutxiago. Orduan, kasu honetan, logikoa da evoluzio nolabait. Hau fenomeno tipiko bat da, Julia, hau da krisi egoera batean edo ekonomikoki sobera onuragarria ez den egoeretan tolerantzia jaisten da edo arrazismoa areagotzen da. Hori, jendartetan orokorrean pasatzen den zerbait da.
Bai, hori psikologian asko aztertu dute, eskenean rekurtsoen falta nabaritzen bada, jendeak nabaritzen du lehiakortasuna, eta bueno, agertzen da berriro diskurtsoari primero los de la casa. Bai, los de aquí, bai. Orduan, diskurtso hori areagotzen da eta honekin batera diskurtsoak ere pizka zorrotzagoak izaten dira, bai. Baina gero beste krisietan orain ikusi dugu krisi humanitarioarekin adibidez edo krisi sanitarioarekin ez dugu ikusi jaitsiera hori, bai, justo kontrako ikusi dugu. Eta hori ere bada logikoa, ze kasu honetan jendeak ulertzen du arazoa ez dela immigrazioa, osea, ez zaio ematen ardura hori, ezta? Baina krisian agian pentsa daiteke, bueno, lanak kentzen digutela, edo laguntza sozialak kentzen dizkigutela, azkenean diskurtso horiek nolabait hartzen dute pisua, bale? Baina, bueno, justo azken urte hauetan gertatu da justo kontrakoa. Julia, ez dut errepikatu nahi, baina iruditu zait aski interesgarri aipatu duzun gauza bat, eta da, akaso diskurso publikoan arrazakeriak goiti egin duela, ez, edo diskurso xenofoboak, baina ez aldiz jendartean, ez? Niretako hori nahiko adierazgarria da, ez? Zeren nik erraten nuen bezala, nire zepzioa bai da, horrek ari duela hartzen gero eta toki gehiago, baina kontuz, agian da bakarrik nolabait sektore batzuetan, ahotsa eta altaboza duen sektore batzuetan ematen ari dela hori, ez? Baina gero hori da, badagoela diskurtso hori eta nahiko arriskutsua izan daiteke publikoki gauza batzuk izatea, ze badauka bere eragina noski hori onartu behar dugu, baina azkenean orokorrean esan nahi dut beste faktore batzuk ere daudela eta agian pisu handiagoa daukatela, kentzen baditugu agian honekin bakarrik diskurtso xenofobo hauekin agian jesten da tolerantzia maila, baina tartean badaukagu Ukrainako inbasioa eta azkenean euskal gizarteak izan zuen erantzun hori, solidarioa eta irekia eta hori guztia, azkenean diskurtso xenofoboak galtzen du pizkat bere pisua. Baina bakarrik badaukagu egoera normala eta batean bakarrik diskurtso xenofoboak, kasu honetan ikusi behar dugu zer gertatuko litzateke, azkenean ez da automatikoa, baina bada arriskutsua, nahiko arriskutsua da, azkenean eta gehiago entzuten dugu, baina gero jendeak ez du sinesten entzuten duena, azkenean bakoitzak dauka bere postura, bere filtroa, eta bueno, azkenean ez du sinesten telebistan esaten duena, orduan, bueno, eta gainera konbibentzia normalizatzen da, immigrazioarekin kasu honetan, konbibentzia normalizatzen da, gero eta jende gehiago ezagutzen dugu, ikusten dugu konbibentzia normalak direla, kokotzen artean, orduan, bueno, azkenean dena normalizatzen da pizka bat, eta da normala azkenean ere, erikitasun maila handitzea denborarekin azkenean. Alderatuta bertze komunitate batzuekin, ez dakit EAeko komunitatea, Euskal Herritarrak orokorrean adazistagoak diren edo ez, eta hijitoen kontuarekin, ez dakit datu horiek edo jakintza horiek baditu zuen. Bueno, ezin dugu zuzenean konparatu, ze metodologia desberdinak erabiltzen dira, ze estatu mailan CISek egiten du bere barometroa, baina galderak dira pizka bat ezberdinak eta azkenean ezin dugu zuzenean konparatu zenbakia, baina ikerketa batzuetan ikusten da euskal gizartea nolabait irekiagoa dela. Azkenean, kasu honetan, eta emigrazioarekin, orokorrean, eta adibidez LGTBI komunitatearekin, askoz erekiagoa dela beste inkluso Europan zehar, konparatzen baditugu beste herrialdeekin, azkenean askoz erekiagoa da. Azkenean jende askok onartzen du aniztasun hori, eta emigrazioarekiko ere, nahiko erekia gara, baina gero, horren barruan ja desglosatzen badugu, azkenean kolektibo batzuk hobeto ikusten dira eta beste batzuk txarrago. Eta hori zergatik izaten alda? Badaki tesi baterako galdera bat dela, baina zergatik izaten alda euskal gizartea behintzat kontu batzuetan erekiagoa dela? Beste kontestuekin konparatuta edo kolektiboka?
Bueno, ez dakit aipatzen zenuen behintzat, ez? LGTBI aferan eta baita ere arrazakerian eta erekiago dela, akaso Espainiar estatuarekin alderatuta, eta baita ere Europarekin. Orden hori ez dakit, bueno, behintzat zure iritzian edo Julia, A ber, zaten duen zergatik. hori da, bueno, a ber, LGTBI komunitatearekin egia esan hemen estatuan orokorrean eta Euskadin ere lan handia eginda, bale? Orduan, gai hori nahiko landuta daukagu, osea, horrek ez du esan nahi, azkenean diskriminazioa eta estratifikazio hori gaindituta dagoenik, bai, baina, bueno, hala ere asko eginda eta azkenean gure sensibilizazio maila nahiko altua da gai honekin. Bai, batez ere LGTBI aniztasunarekin, bale? Gainera, ikusten dugu gure barometroan azkenean jende nahiko ezagutzen duela LGTBI pertsona bat, eta, bueno, ez bakarrik ezagun bezala, baizik eta lagun bezala dauka, bale? Orduan, kasu honetan ja aurrerapena handiagoa ikusten dugu, bale? Ze azkenean maila instituzionalean ere asko landu da gai hori, ezta? Eta gero, emigrazioarekin nahiko fenomeno berria da Euskadin. Osea, ezin dugu konparatu zuzenean, adibidez, ez dakit Alemaniarekin edo Frantziarekin. Ze hor ja badaude 4., 5. belaunaldiak eta hemen bakarrik 2. Orduan, kasu honetan da fenomeno nahiko berria, hala ere bilakaera da nahiko positiboa, ezta? Zentzu honetan, ze gero tamainaren kontua ere garrantzitsua da, ze territorioa errazagoa kudeatzeko, ez dakit, herrialde handi batean baino, bale? Orduan, kasu honetan ere, eta gero iniziatiba zibilak ere nahiko potenteak ditugu, ba? Eskenean zurrumunen aurkako sarea, eta entitate askok, bai, lantzen dute gaia, orduan, azkenean pizkanaka ikusten da zurrumuruak gainditzen direla, bale? Orduan, zentzu honetan lan handia egiten da maila ezberdinetan. Begira, lan horrek baditu bere ondoriok, bere efektuak batzutan ikusten ditugu, kanpainak handik eta hemendik terraten dugu. Bueno, honek ez dakit zerbaitendako balioko duen, baina bai, balio dute. Julia, bueltatuz, hijitoekiko pertzepzio eta jarreretara, ez dakit aipatu duzun dagoeneko, baina berreskuratzeagatik, bertze komunitateekiko alderatuz, adibidez, ez dakit, Ekuadorretik etorritako komunitatearekin alderatuz, hijitoekiko bai arrazakeria gehiago dugula. Bueno, kasu honetan ez dugu konparatu etorkinen artean kolektibo ezberdinak, baizik eta hori aniztasun ezberdinak, ezta? Orduan, hauen artean agertzen dira desgaitasun bat duten pertsonak, etorkinak agertzen dira, pertsona musulmanak, eta, bueno, kontekstu, pertsona homosexualak, pertsona transexualak, eta, bueno, aniztasun ezberdinak agertzen dira, bai? Eta nolabait, galdetzen dugu, ia adibidez konfidantza maila, edo adibidez simpatia maila nolakoa den, eta kasu honetan, batez bestekoa konparatzen baditugu, beti amaieran ikusten ditugu musulmanak eta ejitoak. Eta ejitoak distantzia handiarekin gainera. Vale? Orduan, eta hori agertzen da espazio ia guztietan, bai konbibentzian, bai erlazioetan, bai hezkuntzan, bai lanean, vale? Orduan, onarpen maila ikusten dugu txikiagoa dela, bai? Besteekin konparatzen badugu. Vale? Baina kasu honetan ere positiboa izan daiteke azkenean gizarteak onartzen duela eta badakiela azkenean diskriminazio hori existitzen dela. Eta gainera esaten du zer egin behar dela, maila instituzionalean eta orokorrean, eta esfortzu konpartitua izan behar dela, hori gainditzeko nolabait. Orduan hori izango litzateke nolabait puntu positiboa, bai? Baina hala ere, datu egarri batzuk ere baditugu, noski. Eta galdera hemen, galdera handia da zergatik gertatzen da hori, ez? Zeren gainera, erraten zenuen, bai immigrazioa kaso hemen berria dela, baina hijitoekiko konbibentzia, ez? Horrek ez, urte andana bat ditu, historia luzea du, eta hala eta ere bereizkeria hori handia da. Zer egoten alda horren atzean? Bueno, kasu honetan, alde batetik, hori estereotipo asko existitzen direla, eta kasu honetan ez badago, nolabait erlaziorik, konbibentziarik ematen ez bada, kasu honetan
estereotipo eta zurrumore horiek ez dira gainditzen. Eta gainera ez da egiten ezer, immigrazioarekin adibidez egiten da zurrumuroen aurkako sare eta beste iniziatiba batzuk, baina Egitok ez da egiten ezer. Inork ez du egiten esfortzurik esan nahi dut, bai, hori gainditzeko. Orduan, mundu paraleloetan bizi gara, bakoitzak ditu bere estereotipoak, eta ez dira gainditzen, baina zergatik gaindituko dira, haien kabuz ez dira gaindituko, zer egin behar da horretarako, bale? Orduan, azkenean, zer gertatzen da, adibidez, etorkinen artean ere badaude ezberdintasunak, bai? Nahiago dugu, nolabait, pertsona europar bat, magrebtar bat baino, bale? Eta hori ikusten da gure barometroan. Baina hori zergatik ematen da, azkenean konfidantza maila eta hurbiltasun maila da oso garrantzitsua, bai? Ze hurbilagoak kulturalki nabaritzen baditugu, azkenean horrek ez du sortzen konfidantza eta simpatia. Eta justo kontrakoa, bai, gu bezalakoak ikusten baditugu eta balioak konpartitzen baditugu eta ez daki zer, hizkuntza, erlijioa eta hori, kasu honetan ere simpatia maila altuagoa izaten da, bale? Kasu honetan, Egiptoekin ikusten dela alde batetik, diferentzia kulturalak nabaritzen direla eta hori atera da barometroan. Baina gero beste alde batetik ere ez dago nolabait konbibentziarik ez da ematen eta gainera euskal gizarteak nahi du nolabait saiesten, konbibentzia hori, gainera ez du ezagutzen, naiz eta berria ez izan fenomeno hori jendeak ez du ezagutzen, ez du ezagutzen haien kultura, nolakoak diren, azkenean konbibentzia ematen da bakarrik espazio problematikoetan, baina espazio normalizatuetan ez da ematen. Eta gainera oso garrantzitsua da kasu honetan esklusio soziala. Ze justo kolektibo honetan, herri honetan ikusten dugu arazoa handia, eta da estrukturala. Eta kasu honetan esklusio soziala eta marginazioa nabaritzen da asko. Orduan horrek ere oztopatzen du konbibentzia eta konfidantza eta simpatia maila. Orduan kasu honetan faktore asko daude, ez dira bakarrik kulturalak, ezberdinak izateagaitik, baizik eta ere, kasu honetan, arazo ekonomikoa eta soziala ikusten da, eta da oso garrantzitsua. Inolaz ere, haiengan komunitate honengan erantzukizuna jartzeko asmoarekin, baino, bai akaso, Julia, Egipto komunitateak badituela berezitasun batzuk, adibidez, arron endokulturala dela, nola baitere arron barnera begirakoa, akaso ez duela borondatean hasteko gehiegi bertze komunitatekin, eta hortik ere etortzen alda arazoaren zati bat, nola baitere berezitasun hori duela, edo hau aurre iritzi bat da? Kasu honetan, egia da batzuetan, horrelako kasuetan, komunitateek bihurtzen dira oso hermetikoak, baina hori izan daiteke ere, ez da ematen haien kultura horrelakoa delako, baizik eta defentsa estrategi bezala. Azkenean, superbibentziarako, azkenean haien artea pina egiten ez badute, ez dute jarraitzen bizitzen. Orduan, horrelako estrategiak ikusten ditugu, baina kasu askotan, eta juduekin ere gauza antzekoa gertatu zen, jendeak esaten du azkenean oso hermetikoak direla, eta haien artean bakarrik daude, eta gero ez dira nahazten. Baina azkenean hostilitate asko ikusten dugu, baita eremu guztietan, hezkuntza eremuan, eremu publikoan, atentzioan, orduan, haiek ere nabaritzen dute hostilitate hori, orduan agresio hori, orduan, defentsa estrategia bezala batzuetan ixten dira, eta hori da normala, azkenean da ondorioa, baina ez kausa. Ez da kausa, ez du esplikatzen zergatik haien integrazio maila hain basua den. Baizik eta da, integrazio maila basuaren ondorio bat. Julia, bertzen meloi handi bat egin nahi nuen, baliatu hemen zaudela, eta da, aipatu duzun estereotipo horiekin zer ikusia izaten alduena. Kasu honetan, estereotipo handiena, nik behintzat sumatzen dudan nire inguruan da, Egiptoak lapurrak direla, ez? Egiptoak, kriminal batzuk direla. Orden galdetu nahi dizut horrengatik. Hau estereotipo huts bat da, badu funts nola baitekorik?
Bueno, a ber, kasu honetan, barometroan guk ere espero genuen agian pisu handia izatea estereotipo horrek, baina kasu honetan ez du pisu handirik, osea bakarrik, bueno, bakarrik, baina kasu honetan besteekin konparatzen badugu, 30% bakarrik pentsatzen du horrela, osea onartzen du estereotipo hori, eta gero berriz, bai, 10-tik 4 ez du onartzen, bai, esaten du ez dela egia eta ez duela sinesten, bai, ez dagoela ados honekin. Orduan, ez da gehien entzuten dena euskal gizartean, bale? Agian, bai, azkenean estatu batzuetan gehiago eta beste batzuetan gutxiago, baina ez dela nagusiena, bale? Hori alde batetik. Baina gero hori kriminalitate, immigrazioarekin gauza bera gertatzen da. Ze batzuetan lotzen da immigrazioa kriminalitatearekin eta lapurketekin eta, bueno, orokorrean, bai, arazo hauekin. Kasu honetan, garrantzitsuena da jakitea zergatik ematen den. Lapurrak egongo dira, bai, haien artean, baina besteen artean ere bai. Baina, bueno, gero, prentzan ere batzuetan ateratzen da eta aipatzen da jatorria, baina gero Egitoa ez bada edo atzerritarra ez bada, ez da aipatzen ezer, bai? Baina agian aipatzen badugu bere posizio edo bere egoera sozioekonomikoa edo maila sozioekonomikoa, azkenean ere ondorioztatu dezakegu. Orokorrean, bai, ikusten baditugu lapurketen estatistikak, bai, hor ikusiko dugu azkenean gizonek pisu handiagoa dutela, bai, kasu honetan justo behiratu dut eta 75% dira gizonezkoak lapurketetan eta orokorrean delinkuentzia osoan. Baina ez dugu ondoriozatzen, azkenean orduan gizonak izango direla lapurrak, bai? Osea, ez dugu orokortzen maila honetan, ez da? Bai? Egin dezakegu, baina ez dugu egiten, ze badakigu zergatik ematen den, zergatik haien artean bai ematen den eta zergatik existitzen den delinkuentzia, ze asko lotuta dago pobreziarekin, lotuta dago esklusioarekin, ez da? Marginazioarekin, segregazioarekin, bai? Fenomeno hauekin lotuta dago, ez gizona izateagatik egiten dut lapurketa, bale? Kasu honetan gauza bera gertatzen da, bai migrazioarekin, bai egitoekin. Orduan, bueno, kasu honetan, erantzuna da, faktore nagusia dela esklusio soziala, kasu honetan. Ez da haien kultura horrelako delako, bale? Ez da haien izaeragatik, baizik eta haien egoera sozioekonomikoagatik. Baina, osea, honekin ez dut afirmatu nahi lapurrek direnik, osea, ematen da, eta emango da, eta baina beste batzuetan ere ematen da. Gauza da, guretza da oso nabaria eta harrera deitzen, bai, azkenean digu horrek, baina gero gure artean gertatzen denean, ez gara gelditzen pentsatzen, zergatik gertatu den agian, ez dakit, ze karakteristika duen lapur horrek, bale? Baina gero, hijito bat bada, edo atzeritar bat bada, zuzenean lotzen ditugu fenomeno horiek, hijitoa izatea eta lapurra izatearekin, bale? Orduan, bueno, azkenean hori da pizkata salpena. Daneko simplifikatzen badut, gutxi gora bera horrela, izango litzatek. Eta hain zuzen ere, erraten zenen bezala hor, ere, edabidek badugu gure erantzukizuna, zeren beharra ez den tokietan, adibidez, jatorriak edo komunitateak jartzeak, horrek seguraski erraten du gehiago gure arrazakeria, zezenez informazio zuzena helarazteko borondate horretaz, ez? Azkeneko galdera bat, Julia, egin nahi dizut, eta galdera bat pixket, ea nola konpontzen ahal dugun hau, ez dakit zein den bidea, inklusio horretarako, eta ez dakit baduzuen ezagutzen duzuen esperientziari, non baiten, ez? Lortu dena, komunitate hauek, ez dakit ez, modu hobe batean integratzea, inkluitzea, ez dakit zein den hitza proposena, dakit badiala diferentzia. Bueno, eredu zehatz bat, agian ez dugu ezagutzen, baina nik uste dut, hau da nire iritzi pertsonala, bidea izan behar dela, hori beste komunitatekin egindakoa, adibidez, kasu honetan, etorkinekin egindako lan guztia, ezta? Kasu honetan ikusten dugu estereotipoak eta zurrumuruak landu behar ditugula.
Bale? Eta gero hurbildu behar ditugu pertsona egituak eta pertsona ez egituak, bai? Haien artean ez da ematen konbibentziari kontakturik, orduan ez dute elkar ezagutzen, benetan. Bale? Orduan, potentziatu behar da, nolabait konbibentzia hori, enkuentro hori espazio ez problematikoetan, bale? Eta normalizatu behar dugu konbibentzia, baina horretarako estereotipoak gainditu behar ditugu. Ze bestela beldurra dago, bai? Bakoitzak dauka beldurra hurbiltzeko. Vale? Baina ez da ezer egiten horretarako. Orduan, kasu honetan, kanpainak beharrezkoak dira, klabe izan behar dira, bai? Eta gero, komunitate bakoitzean, liderren garrantzia, bai? Ze zurrumuruekin adibidez horrela lantzen dugu, ezta? Hartzen ditugu liderrak, adibidez, ez dakit, komunitate ezberdinetan, auzo ezberdinetan bilatzen dugu lider edo referentzia batzuk, haiekin lantzen ditugu estereotipoak, bai, transmititzen diego informazio objektiboa, bai, eta argumenduak, eta gero haiek lantzen dute haien komunitateetan, bai? Azkenean, sare hori oso garrantzitsua da, ze adibidez, nik unibertsitatetik ematen badute informazio bat, inork ez du sinestuko, ez da kalatzen, bai? Baina zure referentea esaten badu, azkenean, pisu gehiago izango du, bale? Eta gero garrantzitsua da ere, kadena horiek moztea. Eta hori adibidez, genero indarkeriarekin eta orokorrean matxismoarekin, bai, landu da asko, bai? Azkenean, eta hori atera da inkestan baita, oso normalizatuta daukagu, adibidez, hori txisteak egitea egituei buruz, edo erabiltzea egokia ez den moduan, ezta? Eta hori da egunero entzuten dena, bai? Komentario horiek egunero entzuten ditugu, bale? Orduan, hori moztu behar dugu. Bai, azkenean horrelako txiste bat jasotzen badugu, ez dakit, WhatsAppen bidez, esan behar dugu ez duela graziarik egiten. Azkenean kaltetzen du konbibentzia eta sortzen dituela estereotipoak. Ze batzuetan erabiltzen ditugu modu inozente batean, baina azkenean haiek ere entzuten dituzte eta azkenean, normalizatzen da hori, bale? Orduan, kasu honetan ere lan hori egin behar dugula uste dut, bai? Moztu kadena honekin, bale? Eta ez normalizatu, azkenean mikrodiskriminazioak ere ematen dira. Kasu honetan mikromatxismoarekin, mikromatxismoekin gertatu dena, gutxi gorabehera gertatzen da beste gutxiengoetan. Orduan, kasu honetan garrantzitsua izan behar da. Baina ez zaila den, ez da, Julia, zeren normali gainera olakoak erraten dituzte zure hurbilenekoek, eta hoiei moztea beti inkomodoa da, bihurtzen zara pixkaten agua fiestas, ez? Baina lehenengoan kostatuko zaizu, baina gero bigarrenean errazagoa izango da. Edo ez zaituzte gonbidatuko afarira, hori ere gertatzen. Prezioa ordaindu behar da, hori noski, baina azkenean jendeak horrela ulertuko du onartzen horrelako gauzarik, eta azkenean gero eta gutxiago ikusten ditugu broma matxista. Noski baietz, eta gauz horiek laguntzen dute, eta hain zuzen ere... Normalizatu dugu gure bizitzan, eta pentsatu behar dugu norekin bai, norekin ez, eta bizkanaka desagertzen dira diskurtsotik, nahiz eta jendeak pentsatu, honekin ez dugu gainditzen guztiz estereotipoak eta hori, baina azkenean zagertatzen da ez dugula normalizatzen. Hori da garrantzitsuena. Desnaturalizatzen duzu, desnormalizatzen duzu, eta gaur egun ikuste dut, hain zuzen ez zuek erakutsi duzuen modutik, Julia, gure arazo handiena da ijitoekiko bereizkeria, arrazakeria hori, erabat normalizatua dagoela, ez? Beti azkenean hori da. Eta komentario horiek, zuk erazuna ijitoen txiste bat, edo... Ditu, komentario horiek, orduan erdiak entzuten badu, normalizatua da. Adibidez, komentario tipiko hori de que gitano eres, hori, erabat normalizatua. Guztiz normalizatuta daudela, azkenean hori populazioaren erdiak entzuten ditu egunero estereotipo eta zurrumuru horiek, eta badirudi inozenteak direla, baina azkenean ez dira hain inozenteak, estigmatizatzen dugu azkenean talde bat, haiek ezer egin gabe, azkenean ez dute ezer egiten txarto. Besterik gabe reproduzitzen ditugu estereotipo horiek, modu inozentean, baina azkenean hori kalatzen da eta reproduzitzen dira azkenean diskurtsoak, bai? Eta bakarrik hori geratzen zara parte negatiboarekin, ez duzu ikusten adibide positibo hori, bai? Bakarrik ikusten dituzu edo berrietan,
bai? Eta zuzenean lotzen duzu arazoekin, diskriminazioarekin, kriminalizazioarekin eta honekin, bale? Baina gero, parte positibo hori ez dugu ikusten, zergatik, azkenean konbibentziarik ez dagoelako, bale? Eta hori aldatu behar da, bai? Eta bion aldetik egin behar da esfortzua, hori da oso garrantzitsua. Ez ditugu alde positiboak ikusten, ez ditugu jarrera positibo horiek ikusten, hori. Aski garrantzitsua mezu horrekin gelditzen gara, zerbait erran nahi du gure jendarteak horrez, onditz badugu, hausnartzeko eta egiteko zentzu horretan, kasu honetan, hortan behintzat laguntzen duen txosten interesgarri hau neurtu 2022 hijitoekiko pertzepzioak eta jarrerak, kasu honetan, ikuspegik aurrera eraman duen ikerketa hau, eta horretan buru belarri zuzendaritzan ibili da Julia Xersineba, gaur hemen izan duguna, ikuspegiko zuzendaria, soziologa. Julia, gaur hemen utziko dugu, mila esker handiz, gai interesgarri eta, zaila hau behintzat gurean partekatzea batek. Eskerrik asko zuei, agur. Eta goazen Iruñerriko udaletako albisteekin. Goazen Berrio Beitirekin, udalak Berrio Goitin utxik dauden bortz baratze jarriko ditu udalerriko bizilagunen eskura komunitate baratze gisa erabiltzeko. Eskabideak aurkezteko epea 2023ko otsailaren 2tik 15 izanen da. Lursailak esleitzeko zozketa, hala badagokio, Berrio Beitiko udaletxeko udalbatza aretoan eginen da, otsailaren 17an 12etan. Berriozarren berriz deialdia zaintzaile laguntzaile sozio-sanitario 3 lanpostu betetzeko. Berriozarko adinekoen udal zentroan geratzen diren landa eremuko eguneko zentroko eta familia autonomia eta errespetua sustatzeko programetarako. Berrikilan SL enpresa publikoak kudeatzen du. Eta Iruñean etxeetan familian esku hartzeko programak garatzeko eta kudeatzeko kontratuaren lizitazioa onartu da. Kontratuaren xedea da haurren babesgabetasuna edo arrisku hori duten familia unitateen etxeetan gizarte eta hezkuntza arloko arreta ematea. Horrez gain udalak La Pamplonesa udal musika bandaren kontratua eguneratu du 3ko igoerarekin aurten. Urteko prezioen berrikuspena kontratuan aurre ikusita dago eta aurreko 12 hilabeteetako kontsumoko prezioen indizearen arabera eginda. Eta azkenik hirigintza gerentziak 2 lurzatiren enkantea eginen du asteazkenean, bata San Jorgen eta bertzea Salesianoetan, aurren etxebizitzako eta merkataritza ekipamendurako. San Jorgeko lursaila 1,1 milioi euroko lizitazio oinarritik abiatuko da eta Salesianosetakoa 1,8 milioikoa, bi kasuetan bezik gabe. Lehen erran moduan, parlamentuan ere ibilikara, legebiltzarkidei galdinez, maineruren kontu, badakizuen maineru, eremu mistoan sartzea ukatu egin dutela, PSNek eta UPNek, eta horren inguruko iritziaz galdetu diogu. Nola baloratzen dugun? Penagarria iruditu zitzaigun debate osoa. Penagarria iruditu zitzaigun emaitza, haien kontrako botoekin, eta orokorrean horretarako PSNek eta UPNek penagarriak erabili zituzten argudio eskasak. Maineruko mozioan oso ongi argudiatzen zen zergatik Maineruk merezi zuen zonalde mistora pasatzea. Argudio historikoak ematen ziren, hezkuntzarekin zerikusia zeukatenak, errealitate soziolinguistikoarekin, Maineruko biztanleen 10% euskalduna da eta 10% ulertzen du ongi euskara, eta datu horiek dira gutxi gora bera eremu mistoan daudenak, argudio pila eman ziren, eta PSN eta UPNren aldetik
ez zen argudiatu, baina kontra bozkatu zen, berriro ere Euskaldunon eskubideen kontra joanez, eta kasu honetan, eta hori bezain larria da, udal autonomiaren kontra joanez. Orduan balorazioa oso penagarria. Zergatik, UPNren kasuan, ez da, harritzekoa, beti jotzen du Euskaldunon eskubideen kontra. PSNek hori egin du maiz, egia esan da, baina kasu honetan gainera betetzen ziren, PSNek berak 2010ean eskatzen zituen 3 baldintzak betetzen ziren edozein herri eremu mistora pasatu ahal izateko. Eta 3 baldintza hauek ziren errealitate soziolinguistikoa, azaldu dudan bezala, beste datu asko zeuden, Euskara Bideako inkesta bat, eta bar, baina, ez nahi luzatuko, betetzen zen irizpide hori, errealitate soziolinguistikoarena, betetzen zen jarraikotasunaren irizpidea, hau da, Mañiru gaur egun irla bat da, bere inguruko herri guztiak daude zonalde mistoan, baldintza hori ere betetzen zen, eta betetzen zen 2010ean haiek jarritako 3. baldintza, eta da, udalak eskatu izanak, kasu honetan, aho batez eskatu zuen iaz 2022an Mañiruko udalak pasatzea, beraz, oso penagarria. Zergatik, gure ustez, PSNren kasuan 2 arrazoi nagusi daude. Alde batetik eskuinari beldur diote, eskuin politiko eta mediatikoaren beldur dira eta konplexuz beteta daude, eta bestetik ere nik esango nuke beldurra diotela Euskararen edapen normalizatu bati. Hau da, 2010ean 3 udalerri pasatu ziren eremu mistora, ezen deus gertatu, haien biztanleen eskubideak handitu ziren, baina horretaz gain ezen inolako liskarrik izan. 2017an berdina gertatu zen, baina 54 udalerriekin, guztira 40.000 pertsona inguru pasatu ziren zonalde ez euskaldunera eremu mistora, ezen zalaparta handirik egon, ezen zarata gehiagirik egon, eta pasatu diren iaia 6 urte hauetan, ez da deus gertatu herri horietan, normaltasunen sartu da, euskaldunok eskubide gehiago ditugu, baina horretaz aparte ez da zaratarik egon, ez? Eta nik uste dut honek haiei beldur handia ematen diela. Edapen normal honek beldurra ematen die. Bai, hemen eskubidez hitz egingo nuke. Alde batetik adibidez, hezkuntza eskubidez hitz egiten badugu, eremu mistoan dauden aurrek bermatuta dituzte eskubide hauek, adibidez, hezkuntzaz ari bagara, garraio edo jantokiari dagokionean. Egia da, 2015etik hona, hezkuntza departamentua egiten ari den interpretazioa zabalagoa da, baina gogoratu nahi dut UPNren garaian adibidez, oso irizpide murritzak erabiltzen zituela UPNek ukatzeko garraio edo jantokirako eskubideak aurrei. Gaur egun, diruz laguntzen da, baina beste ikuspuntu bat dagoelako eta ez beti gainera. Ez dago beti bermatuta. Zonalde mistoan hori bermatuta egongo litzateke. Eta gero herritarrok administrazioekin ditugun eskubideekin lotuta ere, aipatuko nuke, zonalde mistoan egonda, eskubide gehiago ditugu, atendituak izateko euskaraz. Hau esan da, ez da pagotxa bat, eremu mistoan egotea. Hau da, gaur egun gainera epaileen aldetik ikusten ari garen edo egoten ari diren interpretazioak kontuan hartuta, zaila izaten ari da udal askorentzat haien herritarren eskubide linguistikoak bermatzea. Eta helegiteak egoten ari da, eta gero eta zailagoa izaten ari da, adibidez, perfil linguistikoa ezartzea plaza askotan. Horregatik guk beti izan dugu zonifikazioarekin amaitu behar dugula. Euskara ofiziala izan behar da Nafarroa osoan, zonifikazioarekin amaitzen baldin badugu argitasun handiago egonen da Nafarroa osoan, eskubide hauek bermatze aldera, eta honek ez dukentzen aplikazioan graduazioak egon daitezkela, eta neurri berdinak lehenengo urtean ez direla berdinak, neurriak ez direla berdinak izanen fustinanan edo goizuetan, hori argi daukagu. Baina mintzat, gure eskubideak bermatuta egonen lirateke. Bai, gustatuko litzaidake osasun egoeraren inguruan mintzatzea. Laster iragarri da greba bat, egonen dela hainbat sindikatuk bultzatuta, arlo honetan. Ostegun honetan guk gobernuari galdetuko diogu gaiarengatik. Ez dugu eginen
galdera arrunt bat, baizik eta interpelazio baten bitartez eginen dugu. Interpelazioak aukera ematen digulako talde guztioi hitz egiteko. Guk nahi dugu sustatu, eztabaida, debate zabal, bat honen inguruan iruditzen zaigulako egoera oso larria dela eta denon artean neurri estrukturalak jarri behar ditugula mahai gainean. Iruditzen zaigu azken aldi honetan osasun departamentua ez dela asmatzen ari. Adibidez, ari dabiltzen sindikatu mediko izeneko sindikatuarekin edo elkartearekin, beste sindikatu, beste elkarte guztiak kanpoan utziz. Pentsatzen dugu, ezartzen diren neurriak osasunaren inguruko langile guztiengan izan behar direla zuzenduta eta ez bakarrik batzuengan. Eta horregatik konbokatu behar dira mahai sektoriala eta funtzio publikoaren maila konbokatu behar dira. Hori alde batetik, eta gero pentsatzen dugu, gehien bat lehen arreta eta baita itxaron zerrenden inguruan, adostasun zabalak behar ditugula, neurri potenteak ezarri behar ditugu ja epe motzean, joan behar dugu plan de txok izeneko batekin epe motzean, itxaron zerrenda jaisteko eta osasun lehen arretako egoera hobetzeko, eta horretaz gain epe ertain eta luzeari begira egiturazko konponbideak behar ditugu. Haserre gaude, atzo bertan esan zuen Maria Solanak hemen prentsaurrekoan, legealdi honetan ez dela garatu, aurreko legealdian prestatutako estrategia lehen arretan jartzeko, ez dugu ulertzen zergatik, arlo pribatuan esan diegu baino gehiagotan bultzatzeko eta ez dute egin, gure ustez akats larria da, beste lehentasun batzuk eduki dituzte, baina akats larria da gure ustez, eta hori guztia ekarriko dugu etzi parlamentura. Horretaz gain, eta asko hitz egiten ari denez komentatuko dut, esklusibotasunaren inguruan, medikoen kasuan, hor jarri da fokoa, neurri hori garrantzitsua izan da, gure ustez, neurri txiki bat da, eta osasun sistemaren arazoak begiratu behar dira zabaltasunean eta bere globaltasunean. Gu kontra gaude, esklusibotasunaren mantentzearen alde, hau da kentzearen kontra, badirudi osasun departamentua momentu batean prest zegoela hori segitzeko, eta gu kontra gaude, pentsatzen dugulako ez duela konpontzen, inolako arazorik, osasun sistemak daukan arazorik, eta are gehiago, igual larriagoak izan zitezkela arazo batzuk, ditugun baliabide batzuk pribatura pasatzen baldin badira, ez? Bauxen dena gaurkoz hemen magazinean, bihar ere asteazkenean hemen izanen gaituzue, eta ongi segi, ongi pasatu atxaldea, eta gutxi gaztatu. Ea nahi dudan, jakina. Eta argiaren fakturan aurreztea. Eta gasarenean. Hauna da planetarentzat. Eta orain diru laguntzak dituzte. Inbertitu efizientzian. Egin zure etxebizitza efizienteagoa eta jasangarriagoa. Eta aurrezten lagun diezazula. Birgaitze eraginkorra.laboralkutxa.eus. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.